Arratsaldeon ikus-entzuleok, gaurkoan Numantziako Los Pajaritos zelaitik. Irudietan ikus dezakezuen bezala, Numantziaren aurkezpena da gaurkoa eta Atletik izango du aurkari. Numantzia iaz bigarren mailan egon zen, mailari eustea kostatu zitzaion eta aurten indartsuago egongo da. Hau izango da Numantziak aterako duen hamaikakoa. Atean Barrio, lauko lerroan Adrián Castellano, Carlos Gutiérrez, Derik eta Iban Calero. Erdian Eskasi, Alejandro San, Keko eta Kurro. Ezkerregalean Alain Oiarzun, eskuman Nacho Sánchez eta aurrelari lanetan Guillermo. Entrenatzailea Luis Carrionda. Atletiken aldetik hau izango da Gaizka Garitanok aterako duen hamaikakoa. Atean Simon, ezkerrean Valenciaga, erdilari lanetan Vivian eta Íñigo Martínez eta eskuman De Marcos. Zelai erdian Beñat San Jose eta Sánchez. Ezkerrean Íñigo Vicente, eskuman Larrazabal eta aurrelari lanetan Aritz Aduriz. Hau da Atletikek egingo duen laugarren denboraldi aurrean izango duen laugarren neurketa. Aurrekoetan bi irabazi ditu, bakarra berdin du eta oso irudi ona eman du talde zuri-gorriak. Espero dugu gaurkoan ere ildo beretik jarraitzea. Aipatzekoa da, gaurkoan Íñigo Martínezek debuta egingo duela. Minduta etorri zen udatik eta gaur lehen minutuak izango ditu. Hor ditugu ja protagonistak. Ikus dezakezuenez, Atletikek berdez jokatuko du gaurkoan. Numantzia da etxeko taldea eta gorri sarituko da. Epaile lanetan Moreno Aragon. Hor ditugu da protagonistak, berdegunea ikus dezakezuen bezala egoera bikainean dago, bedarra berde-berde, eguna ere atsegina da, temperaturak bera egin du eta futbolean jolasteko giro bikaina dago. Hor ditugu Atletiken jokalariak, Oscar De Marcos kapitain lanetan. Ikus dezakezuenez, partida pizkat berandu hasi da, Numantziaren aurkezpena luzatu eginda eta horren ondorioz partida beranduziago hasi da. 8:00 hastekoa zen, baina pizkat beranduago joango da. Gaurkoan, Gaizka Garitanok gaztei eman die aukera, Íñigo Vicente, Sánchez eta Larrazabal aurrikutuko dira aurrean eta Vivian arituko da Íñigo Martínezen ondoan. Batzuek azken aukera izango dute Derioko entrenatzailea
entrenatzailearekin egoteko. Larrazabal aipatzekoa da, oso aurre denboraldi ona egiten ari da, eta baliteke lehen taldean geratzea. Unai Simonentzat ere partida oso garrantzitsua izango da. 21 urte azpiko Europako txapeldun izan da gasteiztarra, eta urten Atletiken lehen taldeko atezain titularra izateko saiatzen ari da. Iazko denboraldian lehen partidak jokatu zituen, baina Iago Herrerin lesiotik buelta zenean berriro ere aulkira bueltatu zen. Partida hasteko zorian dago, protagonistak prest dira, eta epaiak hasiera eman dio. Baloia Numantziaren esku. Derikek du baloia, ez daukate bat ere presari. Barrio atezainak badauka, eta luze joko du. Guillermok irabazi du, baina alboko sakea Atletiken alde. Baina jarriko du pilota jokoan, ez du aukeran dirik, Inigo Vicenterekin jokatuko du. Atletikek atzetik hasiko du jokaldia. Baloia luze Adurizentzat, Adurizek irabazi, Beñat, eta San Josek de Marcosi. Atletikek agindu nahi du partida. Baloia berriz ere Inigo Martinezentzat. Luze Larrazabali, baina ez da iritsiko. Ez dute ondo elkarru lertu Larrazabalek eta Inigo Martinezek. Barriok jarriko du baloia jokoan. Ikus dezakezuenez, aurtengo denboraldian taldeko jokalariek aria barruan jaso dezakete baloia. Baina Barriok luze jarri du. Guillermo bajatu du baloia, eta Adrián Castellanok lortu. Numantziak ez du inolako presarik lehen minutuetan. Sanzetek ez du berreskuratu, eta Alain Oiartzunek du. Kalitate handiko jokalaria da eskerra. Real Sociedadeko arrobikoa. Aipatzekoa da, Numantziak eta Atletikek betidanik izan dutela oso erlazio ona. Guillermo Atletikeko arrobiko jokalaria da, Borja Bigera ere bertan dago, eta igazko denboraldian Cristian Ganeak bigarren zatia Numantzian jokatu zuen. Valentziaga baloiarekin, luze, baina errez despejatu dut Derikek. Guillermo kartu baloia, baina jokoz kanpo zegoen. Inigo Martinezek jarri du jokoan baloia, Bibian gasteiztarra aurrera doa, ez du inor aurretik, eta baloia luze Inigo Vicenteri. Deriokoak kalitate izugarria du, eta gaurkoan plazaratu nahiko du. Oso jokalari ona da. Berriz ere alboko sakea Atletiken alde, Inigo Vicentek baloiarekin, baloia Bibianentzat, eta Bibianek De Marcosi. De Marcosek gehiago zabaldu du, Sanzet falta egin izan diote, baina epai jaunak jokoa jarraitzeko agindu du. Valentziaga berriz ere baloiarekin. Inigo Martinezi eman dio, eta honek Bibiani. Atletikek ez du inolako presarik. Jokaldiak landu nahi ditu Atletikek. Oso ongi Gaizka Larrazabal. Kalitate handiko toke agindu. Bueltardia Sanzetek, Inigo Vicenteri baloia, eta honek berriz ere Beñati. Beñatek Gaizka Larrazabali, eta falta egin dio Alain Oiartzunek. Falta arriskutsua izan daiteke. Oso falta arriskutsua izan daiteke. Atletikek jokalari bikainak ditu geldikako jokaldietarako, bai buruz joateko, baita zuzeneko jokaldietarako ere. Eta ematen duenez, Inigo Martinezek jaurtiko du oraingoa. Baloi hartu du, konfiantzaz ikusten zaio, eta baliteke zuzenean atera jaurtitzea. Gipuzkoarrak erakutsi du esker bikaina daukala, eta oraingoan ere erakutsi nahi izango du. Igaz ez zuen golik lortu ligan, eta urtengo denboraldian hori hobetu beharko du. Jaurtiketa eta barrerara. Valentziagak
Gaizka Larrazabali, baina baloia ez da heldu. Alboko sakia izango da Atletikentzat. De Marcosi, Gaizka Larrazabali, honek De Marcosi itzuli nahi izan dio, baina Alain Oiartzunek ebaki du baloia. Aurretik aipatu bezala, Gaizka Larrazabal aurrera denboraldi bikaina egiten ari da. 2 gol sartu ditu eta konfiantzaz dago eskuinegaliko jokalaria. Lehen taldean postua lortu nahi du eta lanean ari da. Adrian Castellanok baloia luze, eskazik irabazi du baloia, baina berriz ere alboko sakea izango da Atletiken alde. De Marcosek du baloia berriz ere. Ez du inor, oso ondo babestu du Gaizka Larrazabalek baloia eta beste alboko sake bat lortu du Atletiken alde. Mugimendu politak egiten ari da Gaizka Larrazabal. Oraingoan baloia luze joan zaio eta alboko sakea izango da Numantziarentzat. Atletik presio altua egiten ari da, hori izan zen Gaizka Garitanoren seinale iazko denboraldian eta aurten ere ematen du ildo beretik jarraitu nahi dutela. Entrenamentuetan intentsitatea eskatzen du Derioko entrenatzaileak eta hori futbol zelaian nabaritzen da. Nacho Sánchez duk baloia, Eskasirentzat. Eskasik Carlos Gutierrezi. Carlos Gutierrezek Alain Oiartzunentzat. Oiartzunek Guillermorekin jokatu nahi zuen, baina Iñigo Martinezek ostu du baloia. Atletiken kontra, baina ez da baloi hori Gaizka Larrazabalen hankatara heldu. Falta orain Numantziaren alde. San Josek kontra arriskutsua ikusi du eta jokoa eten egin du. Baloi luzea Valentziagaren atzekaldera, baina Zumarragakoak oso ongi desbidatu du baloia. Iban Calero jarriko du baloia jokoan. Eskasirentzat, bakarri dago erdilaria. Erdilatu, baina sendo Iñigo Martinez. Baloia Sanzetek, jokaldik arriskutsua izan daiteke Atletikentzat. Baloia luze Gaizka Larrazabali. Bakarrik doa gaztea, bakarrik doa. Gelditu eginda, ea zer egiten duen. Baloia berriz ere atzera De Marcosi. De Marcosek gaizki ez du baloia inori ez dio bidali. Baina Numantziak ezin du Atletiken presioa saiheztu eta berriz ere baloia Atletikentzat. Sanzet. De Marcosek utxe egitea, Guillermo, horra doa Guillermo. Atletiko jokalari hoiak jaurti, zutoinera eta gola! Gola Numantziak! Guillermok egin du gola. Jaurtik eta luzeak zutoina jo du eta Unai Simonek oso sorte txarra izan du. Baloiak lepoan eman dio eta sarera joan da. 7. minutua da, Numantzia bat, Atletik, utz! De Marcosek utz oso handia egin du. Guillermo hartu du baloia, zuzenean joan da atera eta ez du pentsatu jaurtiketa egiterak orduan. Oraindik ere denpora dago, baina Atletikek gaizki oso hasi du partida. Beñate jarriko du baloia berriz ere jokoan. Iñigo Martinez, Bibian eta honek atzera Unai Simoni. Aurrera pausua eman du Numantziak oraingoan eta presio altu egin du. Unai Simonek luze, aduritz saiatu da baloia hartzen, baina ez du lortu. Orain, De Marcos, Urrok lortu du baloia. Kalitate handiko jokalaria da Sevillako arrobikoa. Derik baloia luze. Atletiken zelaian dago Numantzia. Baloia berriz ere Beñatek. Lasaitasun gehiago behar du Atletikek. Bibianek berriz ere Simoni eta jokaldia berriz ere hasiko du gasteiztarra. Bibian De Marcosekin eta De Marcos berriz ere etxera. Atletikek ez du lortzen zelai erdiko jokalarekin bat egitea eta beti ere atzera egin behar du. Luze Unai Simonek, Valentziaga ez da heldu eta alboko sakia izango da Numantziarentzat. Eskasi.
partida gelditu eginda, 2 baloi daude zelaian, eta berriz ere jarriko du jokoan Iban Kalerok. Derik gaitu baloia, Athletic bere zelaian, Carlos Gutiérrez, ez daukate inolako presarik, aurretik dira, eta Athletic irtetea espero dute. Iban Kalero, Eskasirekin, Eskasi Guillermorekin, oso ongi babestu baloia luze Iban Kalero entzat, eta Iñigo Martinezek inongo gupidarik gabe bidali du baloia kanpora. Beste puntotxo bat beharko du Athleticek. Eskasi, Urro, Iban Kalero eta Eskasi berriz ere. Jokaldia atzetik, Carlos Gutiérrez entzat, eta bestaldera zabaldu du. Baloia luze, baina Oskar de Marcosek lortu du. Bibianek luze, baina ez dago inor bertan. Carlos Gutiérrezek ebaiti du baloia. Oiartzun, Gutiérrez, Adrián Castellano, eta berriz ere baloia Derik entzat. Lehenengo, 10 minutuetan, Numantzia jaunda jabe. Gaizka Garitano intentsitatea eskatzen, baina momentuz bere taldeak ez du erantzuten. Guillermoren pasea Alain Oiartzuni, baina luzeegia izan da. De Marcosek aterako du, Egaleko sakea, luze Gaizka Larrezabali, baina oso indartsu Adrián Castellano. Guillermo borrokan, baina ezin izan du Bibianekin. Mugimenduak behar ditu Athleticek zelai erdian, mugimenduak. De Marcos berriz ere Gaizka Larrazabalekin, buruz hau, Aduriz lanean, eta falta Athleticen alde. Carlos Gutiérrezek falta egin dio Aritz Adurizi, eta Athleticek baloia martxan jarriko du zelai erdian. De Marcosek baloia mugitu, Iñigo Martínez entzat, eta eskarregalekoak Valentziagari eman dio. Beñat, Bibian, eta hau De Marcosekin. Askotan errepikatu izan da lehen 10 minutuetan jokalde hau, baina Athleticek ezin du urrungo pausoa eman. Oraingoan San Jose kanpora bidali du. Alain Oiartzun. Carlos Gutiérrez, eta hau Barrio Atezainarekin. Athleticek aurrera pausoa eman du oraingoan. Numantzaren zelaian da, talde zurigorria, baina Barriok oso errez atera du baloia berriz ere. Sanzet, Beñatekin, Igorrekoak Oskar de Marcosekin, berriz ere, Curro, Beñatekin lanean, eta atzera berriz ere Adrián Castellanorekin. Eskasi, Derikekin, eta hau Nacho Sánchezekin. Iban Kalero baloiarekin, ez du mugimendurik, Nacho Sánchezekin jokatu du, San Jose kostu baloia, baina berriz ere Derik sendo Adurizen aurretik. Beste intentsitate bat du Soriako taldeak. Aurkezpena du, etxean jokatuko duen lehen partida, eta nabari da oso irudiona eman nahi duela bere herriaren aurrean. Unai Simon, Bibian, aurrera doa Gasteiztarra, baina ez du argi ikusi, eta berriz ere baloia Unai Simonentzat. Simonek luze, Aritz Adurizentzat, Adurizek baloia jaitsi, Valentziagarentzat, Valentziaga barrura doa, berriz ere Iñigo Bizenterekin, Baldikoa Valentziagarekin, Aduriz, ez dut elkarru lertu, eta baloia Barriorentzat. Athleticek egin duen lehen jokaldia izan da. Ez du arrisku handirik eraman, baina lehen jokaldi polita izan da. Barriok baloia jaitsi du, ez du presiorik, eta Carlos Gutiérrezekin jokatuko du. Berriz ere, Sanzet presiora, baloia luze, San Jose bakarrik. Kontrolak ies egin dio,
baloia Guillermorentzat, Gaizka Larrazabalek lortu du baloia, eta De Marcosekin. De Marcosek atzera, berriz ere baloia galdu du, golaren antzeko jokaldia izan datike. Guillermo, oso ongi joan da Bibianetaz, Guillermo erdiratu eta De Marcosek kornerrera. Ezin izan dute Guillermo gelditu eta Atletikeko Arrobiko jokalariak kornerra lortu du B taldearentzat. Alain Oiartzun izango da kornerra ateratzen duena. Numantzia oso talde arriskutsua da geldikako jokaldietan, buruz doazen jokalari oso onak ditu eta Atletik kontu zibili beharko da. Ezkerrez Oiartzun, labur eta Durizek baloia luze jo du. Atletik bere taldea, bere zelaian Adrian Castellanok luze jokatu nahi izan du, baina Beñatek moztu du baloia. Alboko sakea. Taldek lekuak lortu dituzte berriz ere kornerra eta bero. Eta orain baloia Beñatentzat. Beñat joko arriskutsua markatu du epaileak eta baloia Atletikentzat. San Josek jarriko du baloia mugimenduan eta Bibianekin jokatu du. Honek Inigo Martinezekin. Ez du argi ikusten eta Beñatekin berriro. Eta Beñatek Bibianekin. San Jose atzetik. Baloia Sanzetekin. De Marcos eta honek berriz ere atzera. Guillermoren presioa. Bibianek luze. Eta baloia errez Adrian Castellarentzat. Baina Gaizka Larrazabalek ostu dio. Beñat Adurizekin. Aduriz Sanzetekin, Beñat, baloia bestaldera, jokaldi polita Atletikek, Valenciaga, Inigo Vicente, Beñat Valenciagarekin, luze egi igorrekoak, eta teko sakea Numantziaren alde. Ematen du Atletik berpiztu dela, erritmo gehiago ematen ari da baloiari, eta ea horrela jokaldiak heltzen hasi diren. Baloia luze, Barriok, ezkerrez, Guillermok irabazi du baloia, Inigo Martinezek errez Unai Simoni. Simon Valenciagarekin, Zumarragakoak aurrera egin du, ez du argi ikusten, baloia San Joseri, honek Inigo Martinezekin, eta berriz ere Bibian. Barrutik Gaizka Larrazabal, De Marcos, Batbikoa Larrazabalekin, Sanzet, baloia balebestuz, oso ongi gaztea. Pasaen urtean Beritzorekin hasi zuen denboraldi aurrea, Zorigaiztoko lesioa izan zuen belaunean, eta urten ematen du Garitano konbentzitu nahi duela. Bibian berriz ere baloiarekin. Beñatek luze De Marcosi, ea De Marcosek erdiratzen duen, De Marcosen erdiraketa, Inigo Vicente, jaurti, baina Numantziako atzelariek luzatu dute baloia. Inigo Vicente berriz ere, baina baloia Kurrorentzat. Alboko sake Atletikentzat. San Jose. Inigo Martinez, Atletik atzetik jokatzen. Bibian aurrerantza, ez du inora aurretik, eta luze Valenciagari. Bakarrik dago Zumarragakoa. Kontrola ez da berak nahi bezain ona izan, eta barrutik Inigo Vicenterekin jokatu du. Erdiratu, baina luzeegi. Aritz Aduriz ez da heldu eta baloia Barrioren eskuetara. Numantziak inolako presari gabe, Barriok baloia berdegunera jaitsi eta ez du Atletiken inolako presiorik. Hala ere, luze jotzea erabaki du. Guillermok berriz ere Bibiani irabazi dio, baina bere burukadak ez du Alain Oiartzunek lortu. De Marcos metroak irabazten, Beñatekin, buruz Beñat, Sanzet, Kurrorekin leian, ez dago faltarik epaiaren esanetara, eta baloia Barriorentzat berriz ere. Ezkerrez luze atezainak, Guillermo buruz, oraingoan Bibianek gaiendu da, kalitate handiko jokaldia Kurrorentzat, eta falta Atletiken alde. Bibianek jarriko du baloia jokoan,
Unai Simon. Eta honek Inigo Martinezekin. Oraingoan ematen du Numantziak atzera pausoa eman duela, Atletiki irteten izten dio, eta bere zelaian itzelaten dio. San Josek De Marcosi kontrola luze, baina ongi heldu da Gasteiztarra Bibianekin jokatzeko. Beñat, De Marcos, honek Larrazabalekin. Larrazabal, oso gogor, Adrian Castellano, eta gazteari baloia kendu dio. Beste bandako sake bat Atletiken alde. Carlos Gutiérrez bakarrik, baloia luze Guillermorentzat. Leian biak, baina luzeegia izan da baloia eta Guillermo ez da heldu. Hala ere, Bibianek defentsa lan ona egin du. Ateko txakia izango da Atletiken alde eta Unai Simonek jarriko du baloia jokoan. Ez du argi ikusten eta baloia luze. Bakarri dago Sanzet, baloia jaitsi, kontrol bikaina, Adurizekin bat bikoa, baloia egalera Gaizka Larrazabalekin, eta hau berriz ere De Marcosekin. Baloia barrutik Adurizek Beñatekin, eta Beñatek Sanzetekin. Bat bikoa berriz ere gaztearekin, jokaldi polita Atletikek, Inigo Vicente eskerregalean, aria barruan da, Igorrekoarekin, Igorrekoak De Marcosekin, De Marcos ari barruan da, erdiraketa ez da ona izan, eta baloia ateko sakera joan da. De Marcosek ez dio baloiari ongio, baina alare bere erdiraketa pozoindu eginda, eta langatik metro gutxira joan da. Atletik ari da orain ritmo hartzen, eta talde zurigorria ari da Numantzia bere zelaian sartzen. Barriok luze. Berriz ere Guillermoren bila, baina oraingoan San Jose gehiago izan da. Alboko sake izango da Numantziaren alde. Adrian Castellano jarriko du baloia jokoan. Castellano Kurrorekin, Kurro Castellanorekin berriz ere. Oihartzun, baloia geldi, Guillermo eskerregalean, oso ondo, baina San Josek bat bikoa Gaizka Larrazabalekin, ez da iritsi eskuinegaleko jokalaria. Derikek ebaki du, eta alboko sakea izango da zurigorrientzat. Numantziaren erasoa San Josek moztu du, Gaizka Larrazabalek hartu du baloia, eta kontra arriskutsua sortu du gazteak. Areatik gertu De Marcos, alboko sakean, Gaizka Larrazabalekin. Baina Adrian Castellanok gorputza ondo erabili du eta baloia berriz ere Numantziarentzat. Derik baloiarekin, Barriosi bueltatu dio eta atezainak luze Guillermorentzat. Beste leia bat eta beste leia horretan ere Guillermo izan da nagusi. Hala ere, aldaratzea Sanzetek lortu du eta baloia De Marcosek du. De Marcosek San Josi, Beñat, Igorrekoak baloia galdu eta Kurrok dauka baloia berriz ere. Oihartzun lurrera joan da eta Numantziaren aldeko falta iragarri du epaile jaunak. Eskasik baloia Nacho Sánchezi, honek ez du pentsatu eta aurrera doa Iban Kalerorekin. Kalerok erdiratu, Inigo Vicente defentsa lanetan, Deriokoaren gorputzean jo du baloiak eta alboko sakea Numantziarentzat. Baloi ona Iban Kalerori, baina luzeegia izan da. Defentsa ez da heldu eta ateko sakea izango da Unai Simonentzat. Ateko saketan Numantziak aurrera pausoa egiten du, presioa oso altu daramate Soriakoek eta aurrera jo beharko du Unai Simonek. Ez du bat ere argi ikusi atezain Gasteiztarrak eta luze jotzea erabaki du. Baloia luze, Derikek bakarrik buruz eta baloia berriz ere Unai Simonen oinetara. Berriz ere luze, Adurizek buruz,
baina Adrian Castellano gaiendu da. Aldaratzea De Marcosi, Sanzet, gaztea izaten ari da lehiakorrena talde zurigorrian, eta falta egin du jokalari naparrak. Eskasi jarriko du baloia jokoan, Carlos Gutierrezekin, berriz ere eskasi, Carlos Gutierrez berriz ere baloiarekin, eta atzera atezainarekin. Baloia luze Nacho Sánchezi, lehia bikaina izan dute Nacho Sánchezek eta Valentziagak, baina alboko sakea Numantziaren aldeko izango da. Iban Calero jarriko du baloia jokoan berriz ere. Iban Calero Guillermorekin, Guillermo Iban Calerorekin berriz ere, eta baloia atzera Gutierrezekin. Gutierrezek luze, Alain Oiartzunentzat, kontrola, aria barruan sartu da Realeko arrobiko jokalari oia, eta Bibianek kornerrera bidali du. Ez dago fin De Marcos gaurkoan. Alain Oiartzunek jarriko du baloia jokoan oraingoan ere. Ezker bikaina du jokalari honek. Estrategia jokaldia iragartzen ari da. Atletiken defentsa zelakoa den jokaldi honetan. Padebornen aurka arazoak izan zituzten. Eta oraingoan ere baloia erditik joan da, baina Unai Simonek lortu du. Kontra luzea Gaizka Larrazabalentzat, baina Kurroren defentsa lana bikaina izan da, eta baloia berriz ere Numantziaren eskuetan. Iban Calero Derikekin, Derik Eskasirekin, Eskasi Nacho Sánchezekin, eta honek kanpora bidali du. Atletikek geldikako jokaldietan beste puntutxo bat beharko du. Ostantzean Numantziak min egingo dio. Oso on gogor Bibian, eta baloia alboko sakera Numantziaren alde. Zelai erdiko joko hori falta zaio atletiki, baina baditu joko hori eman aldioten jokalariak. Oraindik ere Beñat ez da asko sartu jokoan, baina igorrekoa kalitate handiko jokalaria da, eta partidaren jaunda jabe egin beharko da Atletiken jokoa hobetzeko. Beñat baloiarekin, Beñat Sanzetekin, gaztea bikain De Marcosentzat, baina De Marcosek ez du argi ikusten. Sanzetekin batikoa, erdiratu, baina Adrian Castellanok alboko sakera bidali du berriz ere. Sanzetek galdu du baloia, Oiartzun kontra montatzekotan, Kurro. Ez du argi ikusi eta jokaldia eten egin du Kurrok. Atzera Adrian Castellanorekin. Eta hau Gutierrezekin. Baloia du Derikek orain eskuin egalean. Atletikek ez du presio altu egin nahi oraingoan. Eta Numantziak ez du inolako presarik. Kurrok eskuin egalera Iban Calerori, Calero Nacho Sánchezekin. Berriz ere Nacho Sánchez, Kurro Eskasirekin. Numantzia jaunda jabe, jaun Andreok, gaurkoan Los Pajaritos futbol zelaian. Iban Calero erdiratu, baina Valentziak luzatu du baloi hori. Berriz ere Calero buruz, Eskasi aduriz baino lehenago iritsi da, eta baloi hori Deriki heldu zaio. Carlos Gutierrez Kurrorekin, Kurro berriz ere atzera Derikentzat, eta hau Carlos Gutierrezekin. Baloia luze, De Marcosen bizkarrera, Alain Oiartzun bakarrik, erdiratu, eta Valentziagak alderatu du baloi hori. Berriz ere, eskirregaletik ari da Numantzia min egiten, eta ez dute, Atletikeko jokalariek ez dute hegal hori zarratzen asmatu. Numantziak bere lehen aldaketa egingo du oraingoan, 13 zenbakiarekin Barrio badoa, eta 30 zenbakiarekin Jarak hartuko du bere tokia.
Dagoeneko ordu erdi igaro da partidan, eta Numantzia jaunda jabe da jaun Andreok gaurkoan. Luze Guillermorentzat baloia, Guillermok babestu, baloia Eskasirentzat, eta Eskasik atzeran hasiko du berriz ere jokoa Gutierrezekin. Gutierrezek luze, baina Valentziagak oso ongi defendatu du baloi luze hori. Korner... Epaiak kornerra iragarri du, baina Marrazainak kornerra adierazi du. Oihartzun izango da oraingoan ere geldikako jokaldia aterako duena. Oraingoan eskerrez, eskuin kornerretik, baloia itxia joango da. Ea Atletik zelan moldatzen den oraingoan. Numantziako jokalariak lehen zutoinean. Baloia luze, Simon! Atezainak baloia luzatu egin du. Eta aldaratzea bandako sakera joan da. Zelako eskerra duen Alain Oihartzunek. Oso arriskutsuak dira numantziarrak horrelako jokaldietan eta behin eta berriz ikusten ari gara. San Josek baloia moztu, Beñat gaizka Larrazabalekin eta honen luze Adurezekin. Aurrelariak baloia jaitsi, San Joserekin jokatu, honek ezin izan du baloia kontrolatu eta Eskasirentzat. Berriz ere Eskasi, bakarri dago, baloia zabaldu du Nacho Sánchezentzat, baina Valentziaga aurretik heldu da. Eskasik ez du argi ikusi, bakarrik zegoen ari hartzean, baina baloia zabaltzea erabaki du. Jaurtitzeko aukera ona zuen ere. Kurro gora! Oso desbideratua Kurroren jaurtiketa. Unai Simone jarriko du baloia berriz ere jokoan, Numantziaren defentsa oso altu berriz ere, ezin du batzetik jokatu, eta luze Gasteiztarra. Aduriz eta Gutierrez, Adurizek luze, gaizka Larzabal aldaratzera, baina ez da iritsi. Jara atezaina gaiendu zaio. Jarak baloia berdegunera, baloia luze jo du, baina ez du Alain Oihartzun aurkitu. Beste alboko sake bat Atletiken alde. Aduriz antzetekin jokatu nahian, baloia Alain Oihartzunentzat, Gutierrezekin, batbikoa nahiek zuen Alain Oihartzunekin, baina ez dute ondo elkar ulertu. Eta baloia berriz ere alboko sakean Atletikentzat izango da. San Jose, gaizka Larzabal, Adrian Castellaноrekin leian, eta defentsa nagusitu zaio hegaleko jokalari gazteari. Atletikek ez du lortzen zelaierdiko 3 jokalari horrekin konektatzea, eta oso baloi gutxi jasotzen ari da Aritz Aduriz. Bibian, San Jose, eta hau berriz ere Iñigo Martinezekin. Iñigo Martinezek ez du argi ikusten, eta baloia Unai Simonentzat. Simonek luze Adurizentzat, Adurizek ez du baloi hori borrokatu, Derikek luzatu, Kurrok jaitsi du baloia Oihartzunentzat. Bere tokea ez da ona izan eta Beñatek du oraingoan baloia. Valentziaga eskerregaletik. Valentziaga Beñatekin, Beñatek kanpoko aldekin. Iñigo Vicenterentzat, Vicente aria barruan, Sanzetentzat, Sanzet aria hartzean. Ea De Marcosentzat baloia, eskerrez erdiratu eta Sanzeten eperdian jo du baloi horrek. Ez du lortzen Atletikek azken metro horietan arriskurik sortzea. Ez dute lortzen. Sanzet ari da behin eta berriz saiatzen, baina gazteak ez du lortzen Adurizekin bat egitea. Baloia luze Guillermorentzat, baina Guillermo jokoz kanpo zegoen eta baloia berriz ere Atletiken esku izango da. Iñigo Martinez. Valentziaga eskerregaletik, ez du inora aurrean, baina ez du argi ikusten baloia eta Beñati eman dio. Iñigo Martinezentzat berriz ere,
Inigo Martinezek luzea Durizentzat, baina luzeegi eta baloi hori Jarak eskuratuko du inolako arazorik gabe. Atletik saiatzen ari da baloi luze horiekin, baina momentuz Aritz Aduriz ez da gaientzen ari eta baloi gaientsuak atezainaren esku heltzen ari dira. Kurro eskerregaletik, berriz ere eskerregaletik. Orain baloi askuinera, Valentziagarentzat. Valentziagak ongi kontrolatu du eta alboko sakea izango da Atletiken alde. Luzeegia izan da Kakoren baloi hori. 10 minutu atseden aldira heltzeko, Numantzia oraindik ere aurretik da, baina ez du Unai Simonen atea gehiegi oztopatu. Ez dute arkera argirik sortu, sorte txarreko jokaldi hori, baina momentuz nahikoa zaio Soriako taldeari. Aukera gutxiko partia izaten ari da, zelai erdian borroka handikoa, baina arietan joko gutxikoa. Carlos Gutiérrez erdian Kakorekin, Kako Eskasirekin, eta Eskasik luze baloia Iban Kalerorentzat. Kalero bakarrik eta berriz ere Derikentzat. Atletik berandu iristen ari da presio horretara. Eskasi! Alain Oiartzun. Oiartzun berriz ere Eskasirekin, Oiartzun baloiarekin, zelako eskerra daukan jokalari honek, Kurrorekin jokatu du, eta Kurrok Adrian Castellanorekin. Oiartzunekin, berriz ere eskarlegaletik, Kurrok erdiratu, eta eskerrak Mikel Valentziaga heldu den. Erdiraketa oso pozointzua Kurrorena, penalti puntuan egonda baloia, baina Mikel Valentziagak aldaratu egin du. Berriz ere Kako baloiarekin, Sanzet borrokan, eta alboko sakea Numantziarentzat. Adrian Castellanorentzat. Castellanok lehen denboraldia izango du aurtengoa Numantzian, eta momentuz partida polita egiten ari da. Hala ere, oraingoan ez du asmatu erdiraketa horrekin eskerregaleko jokalariak. Ateko sakea berriz ere Atletikentzat. Simonek labur Inigo Martinezekin. Mutrikuarra aurrerantz doa. Ez du taldekiderik aurreran. Taldekiden laguntza eskatzen ari da, baina mugimendu gutxi zurigorriek. Oso mugimendu gutxi zurigorrien zelai erdian. De Marcos San Joserekin. San Jose Santzetekin, Balpikoa San Joserekin, eta Aritzentzat baloia eskuinegalean. Gaizka Larrazabalari hartzean, falta izan zitekeen, baina epaileak ez du ezer egin du, eta Numantziako jokalariek baloia urrundu dute. Gaizka Larrazabalari hartzean zegoen, falta hori oso arriskutsua izan zitekeen, baina epaile jaunak ez du faltarik ikusi. Bibianek luze, eta baloi hori Kakok jaitziko du. Carlos Gutiérrez atzean, Jararekin, eta Tesainak baloia luze aurrerantz. Inigo Martinezen kontrola ez da ona izan, Guillermo aurreratu zaio, partida bikaina egiten ari da Atletikeko arrebiko jokalaria, eta baloia berriz ere Numantziaren esku. Eskasik berriz ere jokaldi hasiko du Jararekin, ideiak argi dauzkate Numantziarrek, eta oso partida serioa egiten ari dira. Baloia Adrian Castellanok du, Castellanok ez du argi ikusten, eta Sanzeteko estudio. Sanzetek falta eskatzen du, baina epaiak ez du ezer ikusten, eta baloia berriz ere Numantziaren alde. Eskasik baloia luze Iban Kalerorentzat, bakarrik da eskuinegalean, kontrola ez da berak nahi izan besteko ona izan, erditik Kalero, eta Bibianek moztu du baloi oso arriskutsu hori. Guillermo Arizen ari hartzean sartzen, baina Bibianek moztu du baloia.
sendotasuna faltatzen ari zaio Atletiki oraingoan. Baloi luze hori, Oiartzunek borrokatuko du, baina Simonek oso ongi babestu du baloia eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Ziur asko Gaizka Garitano ez da pozik izango gaur ikusten ari den partidarekin. Intentsitate gehiago eskatzen ari da bere taldeari, baina momentuz Atletikek ezin du Numantziarekin. Santzetek ezin izan du zelai erdian, eskasi baloiarekin, baloia luze, Kako alain Oiartzunekin, Oiartzunek erdiratu, Guillermoren errematea, kanpora! Berriz ere Numantziaren ezkerregaletik jokaldia, alain Oiartzunen erdiraketa, eta Guillermo ez du asmatu burukadarekin. Baina berriz ere Guillermo nagusitu eginda burukada horretan. San Jose orain baloiarekin, Inigo Vicente erditik, Vicente Adurizentzat, baina bikain Carlos Gutierrez. Baloia ona zen Aritz Adurizentzat, baina erdilaria oso askar ibili da. Alboko sakea berriz ere de Marcosentzat, baloia Gaizka Larrazabali, baina Adrián Castellano gailendu zaio. Bikain orain San Jose defentsa lanetan, eta baloia Numantziaren esku. Lehen zatiko azken 4 minutuetan sartu gara, Numantzia oraindik ere bat eta utz gailentzen ari da. Baloia luze, Bibianek buruz, oraingoan bai, Guillermorekin izan du, Kurro baloiarekin ezkerregaletik, Numantzia arrisku gehiena ezkerregal honetatik egiten ari da, De Marcos ez da asmatzen ari defentsa lanean, eta Oiartzun batez ere partida bikaina egiten ari da. Derik baloiarekin, eskuinera zabaldu, Kalero Guillermorekin, kontrolak txarra izan da, eta Bibianek ostudio baloia. Hala ere, eskasik berreskuratu du zelai erdian. Bibianen falta zelai erdian, eta Numantziak jarriko du baloia jokoan berriz ere. Eskasik ez du argi ikusten. Mugimenduak falta zaizkio, eta berriz ere atzetik hastea erabaki du. Carlos Gutierrez derikekin, eta hau erdia Kakorekin. Kakok baloia zabaldu, Inigo Vicentek moztu, hala ere baloia berriz ere Numantziaren eskuetan da, Kakok luze, Nacho Sánchezentzat, Beñat du aurrean, ea zer egiten duen hegaleko jokalariak, erdirantzua, ari hartzean dago, baloia Kakorentzat, Iban Kalero aria barruan, erdiratu eskerrez, baloia luze doa, Adrián Castellanok boleaz jo du, pixkat erdira irten zalo baloi hori, eta Unai Simonek kornera bidali behar izan du. Berriz ere Atletikek erdiraketa bat ez du ongi defendatu, aldaratzea eskerregaleko jokalariari heldu zaio, ez du birritan pentsatu, eta boleaz baloia jo du. Kornera oraingoan Kurrok, lehen zutoinera, Aduriz. Arare epaiak eskasiren falta adierazi du aria barruan. 2 minutu falta dira lehen zati hau bukatzeko. Numantzia aurretik da oraindik ere, presio altua Soriakoek, eta Unai Simonek baloia luze joko du. Simonek luze, Adurizentzat, Carlos Gutierrez gailendu zaio Adurizi, minduta gelditu da aurrelaria berdegunean, baina epaileak ez du faltarik adierazi. Epailea jokoa izten ari da, ez da falta handiko partida izaten ari, eta partida nahiko garbia izaten ari da oraindik ere. Gaizka Garitano intentsitatea eskatzen. Ezin du sinestu Derioko entrenatzaileak zer ikusten ari den.
Valentziaga ekatzera Unai Simonentzat. Eta atezaina bakarri dago. Guillermo presioan, Simon luze. Aduriz, oraingoan, Aduriz Carlos Gutierrezen kontra jo du. Eta epaiak falta seinalatu du. Aritzek aurreko jokaldia oraindik ere gogoan izan du. Eta Carlos Gutierrezen kontra egin du. Carlos Gutierrezek berak jarriko du baloia jokoan. Baloia Oiartzunentzat. Oraingoan bai De Marcos ondo defentsa lanetan. Eta Unai Simonentzat berriz ere. Simonek luze. Gaizka Larrazabal. Baloia Adrian Castellanorentzat. Kakok jaitsi du. Ongi babestu, baina ez du asmatu Adrian Castellanori pasea egiterakoan. Ez dago gehiagoko denporarik. Epaiak atxeden aldira deitu ditu jokalariak. Beñatek epaiarekin izketan darrai. Ez ditu gauzak argi ikusten. Igorreko jokalariak. Baina lehen zatia bukatutzat jo genezake. Atxeden aldian, jaun Andreok, Montxeglabak eta Atletiken partiaren laburpena ikus dezakezue. Ahí estamos viendo ese 11 titular. Repetimos, Sommer en portería con Lang por la derecha, Puls en izquierda, Ginter y Nico Elvedi de pareja de centrales. En el medio ese tribote con Cuixán, Strolf y Neuhaus. Y el tridente ahí arriba por la derecha, Musa izquierda Menes y en punta de ataque Plea. En el banquillo, Grun, Johnson, Arslan, Nob, Italiano y Hanrat. El 11 inicial de los nuestros lo vamos a repetir, lo vamos a recordar. Con Unai Simón en portería, Ander Capo por la derecha, Yuri por la izquierda, pareja de centrales para Núñez y Nolasco Ain.
En el doble pivote, Dani García y Unai López. Una línea de 3. Por la derecha, Ibai Gómez. Por la izquierda, Íñigo Córdoba. Aquí la estamos viendo sobreimpresa. De media punta, Iker Muniain. Y en la punta de ataque, Iñaki Williams. Ahí estamos viendo a Ander Capa abriendo para la parte izquierda, donde encuentra Córdoba. La primera, reclama penalti. Se reclama penalti. Penalti por mano de Lang. Qué bien la ha enganchado Íñigo Córdoba sin que llegase a botar dentro del área grande, y Lang, que le impactaba el cuero en la mano. Y así lo ha visto el colegiado, así lo ha dictaminado. Aquí estamos viendo claramente Córdoba. Y sí, se ve muy claro cómo intercede con la mano derecha Michael Lang. El jugador suizo, el lateral derecho, estaba siendo uno de los destacados del conjunto del Borussia. Vamos a ver quién es el encargado de lanzar el penalti bajo palo. Sommer, Iñaki Williams. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol del Athletic! ¡Gol de Iñaki Williams! De penalti, que bien engañó a Sommer. Se lanzaba el suizo para la parte derecha, para la izquierda iba el balón. Desde la posición del cancerbero, Borussia Mönchengladbach 0, Athletic Club de Bilbao 1, minuto 15 de la primera parte en Belver, en el Cristo Petit Sport Arena. Gana el Athletic. De cabeza, Unai Núñez, la recupera Neuhaus. ¿Para dónde Unai Simón? Madre mía, Neuhaus en frontal de área. Qué zapatazo se ha sacado. Y con la mano izquierda se estiraba Unai Simón. Ahí estamos viendo el despeje de Ibai Gómez y Neuhaus, que no se lo piensa dos veces. Buena mano de Unai Simón para llevar el balón a córner. Ander Capa, que se iba para atrás, para adelante, caracolea, encuentra a Ibai Gómez, combina con Iñaki Williams, a ver si ve. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol del Athletic! ¡Gol de Íñigo Córdoba! ¡Qué bien le vio Iñaki Williams! Se mete dentro del área y solo tiene que empujar el balón al fondo de la red. Íñigo Córdoba delante de un Sommer que hizo la estatua. Espectacular cómo le vio Iñaki Williams desde la derecha para la izquierda dentro del área del Borussia Mönchengladbach. No había nadie vigilando a este hombre. Cuidado dentro del área. ¿Para dónde? Yago Herrerín otra vez. Reclama penalti respetable a Plea. Menudo paradón de Yago Herrerín a Lang. Minuto 69 prácticamente de juego. Paradón, que pase de Bennett para Lang. Y paradón, saca la mano derecha. En este caso Yago Herrerín, para dejar nuevamente la puerta del Atleti a 0. Era Geray el que le impide rematar al francés a Plea. Mientras se proyecta en ataque Valenciaga, abriendo para la parte izquierda, donde encuentra a Íñigo Vicente. Íñigo Vicente nuevamente dentro del área con Valenciaga. Valenciaga, que la pone. Ahí llega al palo. A la madera, Ollán Sánchez llegando desde atrás. Madre mía, como un auténtico bus se metía dentro del área el jugador rojiblanco y estrellaba el balón en el palo derecho de la portería. Final del partido en Belver. Final del partido en el Cristo Petit Sport Arena. Borussia Mönchengladbach 0, Athletic Club 2. Los goles de penalti. Mientras vemos esa última jugada, Villalibre no se ha atrevido a lanzar. Esperaba que le llegase el portero Sommer y así lo hacía. Decíamos, tercer partido de la pretemporada del Athletic. 2 victorias, 1 empate.
Jaun Andreok, bagaude berriz ere Soiako Los Pajaritos futbol zelaian, Numantzia eta Atletiken arteko partidaren bigarren zatia ikusteko nahiean. Atletikek aldaketa bat egin du, ezkerregalean Inigo Vicente aldageletan lotu da, eta Ibai Gomez zelairatu da. Numantziaren aldetik, Zeinos, Moja eta Guzledez zelairatu ditu Karrionek. Baloia da jokoan, Bibianek luze Adurizentzat, Adurizek buruz, eta baloia Iban Santzezek du baloia eskasirekin, baina epaileak Beñaten falta adierazi du. Eskasik jarriko du baloia jokoan, mugimendu gutxi, eta azkenean Iban Kalerori utziko dio baloia. Kalerok ez du aukar gizer egingo duen, eta luze joko du Guillermonentzat. Hala ere, Inigo Martínez gailendu da, Beñatek luze, eta Gutierrez saiatu da baloia desbiratzen, baloia sakon Gaizka Larrazabali, eta falta egin diote hegaleko jokalari gazteari. Falta arriskutsua izan daiteke, ariako ezkerertzean dago, eta Atletikek aprobetxatu beharko du. Lehen zatian zurigorriek ez dute asmatu Jararen atearen aurrean, ea bigarren zatian sorte hobea daukaten. Ibai Gomez baloiaren aurrean, Santutxukoak jarriko du baloia arean. Eskuin bikaina du eskuina galeko jokalariak, ea erdiraketa nolakoa den, erdiraketa bikaina, alare eskasik kornerera bidali du. Baloia pozointzua zijoan bigarren zutoinera, eta eskasi San Josei aurreratu zaio. Kornerra Atletiken alde. Ibai Gomez izango da oraingoan ere baloia martxan jarriko duena, baloia lehen zutoinera San Jose, eta ez da heldu bigarren zutoinean Inigo Martínez. Atletiken aukerarik argiena, Ibai Gomezen erdiraketa, San Josek luzatu, eta bigarren zutoinean Inigo Martínez ez da iritsi. Berdinketa izan du mutrikuarrak bere oinetan, baina ezin izan du baloia jo. Atletikek ematen du bigarren zatia lehenengoa baino hobeto hasi duela, ea hala den. Unai Simon baloiarekin. Simonek Bibianekin jokatu du. Gasteiztarrak De Marcos aurrera. Guztia aldatu du Ibai Gomezentzat. Santutxuarrak Kaleroren aurrean. Ez daukar gizer egingo duen. Horpoz Valentziagari, Valentziagak erdiratu. Santzetek bularrez, Ibai Gomezek eskerrez, Jara! Aurrera pausua eman du Atletikek, eta nabari da. Lehen 3 minutuetan, lehen zatian, baino aukera gehiago sortu dituzte bizkaitarrek. Oraingoan, erdira irten zaio jaurtiketa Ibai Gomezi, baina beste intentsitate puntu bat jarri dute bizkaitarrek. Orain eskerretik ari da Numantzia, erdiraketa ona, baina Unai Simonen eskuetara. Partida bizi hasi da bigarren zati honetan. Sanzet baloiarekin, bikain naparra, eta falta egin dio Numantziako jokalari batek, ez du nahi izan kontrarik, eta falta taktikoa deritzona egin du. Guzledez izan da Oian Sanzet oztopatu duena. Bibianek luze jarri du baloia, Iban Kalerok buruz errez, Iban Santzezekin, Kalerok berriz ere luze, baina baloi hori kanpora doa. Atletiken presioa hobea da bigarren zati honetan, eta Numantziak arazoak ditu baloia ateratzeko jorduan. Beñatek atzera Unai Simoni, eta atezainak luze joko du. Baloia luze Adurizek babestu du baloia, baina derik gailendu zaio. Ere San Jose baloiarekin, Santzetekin, Beñat, Aduriz Santzetekin bat dikoa, eta Naparra Gaizka Larrazabali luze. Ea galekoak lortzen duen baloi hori.
Leia estua izan du Adrian Castellanorekin, baina alboko sakea lortu du Atletiken alde. Itxura hobea du bigarren zati honek talde zurigorriarentzat, intentsitatean gora egin du, ziur asko Gaizka Garitanok aldagelan bronka ona botako ziren, eta jokalariak beste intentsitate batekin irten dira. Ibai Gomez baloiarekin, ea nola jartzen duen Santutxuarrak, baloia Iñigo Martínez gaiendu da aria ertzean, baina bere buruka da gora joan da. Alare, jaun da jabe, geldikako jokaldietan Iñigo Martínez. Azkeneko bi kornerretan, berak izan ditu abagunerik argienak. Ateko sakea Numantziaren alde, Jarak luze, Guillermok baloia luzatu buruz, Valentziagak hartu du aldaratzea, eta luze jarri du baloia. Baloia Mojaren enketan. Bibianek ondo moztu du, ez du argi ikusi, eta atzera baloia. Demarkosi eta Demarkosek San Joseri. San Jose Beñatekin, eta hau berriz ere Demarkosekin. Ematen du Atletikek baloia betza nahi duela, ez duela prisarik nahi, eta jokaldiak gehiago landu nahi dituela. Demarkosek luze Ibai Gomezi, oraingoan Santutxukoak eskuinegala hartu du, eta Gaizka Larrazabal eskerregal honetan geratu da. Ez da heldu Santutxukoa, eta ateko sakea izango da Numantziaren alde. Beste itxura bat du Garitanoren taldeak bigarren zati honetan. Lehen zatian esan dugu, puntutxo bat falta izan zaiela, ez zutela Garitanoren taldean ohikoa den intentsitate hori, eta bigarren zatiko lehen 7 minutu hauetan aurrera pauso eman dute. Baloia luze, Valentziagak buruz kanpora, eta alboko sakea Numantziaren alde. Iban Kalerok du baloia. Kalero Guzledesekin, berriz ere Kalero, ez du asmatu, baloia Adurizentzat, ez du asmatu Adurizek ere ez, eta Aderizkek luze jo du. Falta egon ziteken Guillermo eta Iñigo Martínezen arteko lehia horretan, baina epaiak jokatzen utzi du. Oraingoan bai, falta zelai erdian, baloia Numantzierentzat, eta Atletik bere tokiak hartzera. Ibai Gomez ere berriro bueltatu da eskarregal honetara, eta Gaizka Larrazabal eskuinera joan da. Kurro, Guzlezekin, Guzlezek joko aldatu. Oso baloi ona izan da Mojantzat. Moja ari hartzean dago, baloia Kurrorentzat, baina bika Iñigo Martínez. Eskasi, jaurtik eta gora! Aldaratzea hartu du Numantziako erdilariak, ez du birritan pentsatu, eta jokaldia bukatu egin du. Bere jaurtiketa ez da onena izan, eta Unai Simonen atetik urrun joan eginda. Berriz ere, ateko sakea Atletiken alde. Unai Simonek ez du atzetik jokaldia hasi nahi, bere taldekideak batu ditu, eta baloia luze jarriko du atezain Gasteiztarrak. Alare, Iñigo Martínezek apoioa jo dio laburrean, eta mutrikuarrarekin jokatu du Unai Simonek. Ezkerregalean Ibai Gomez, baina ezin izan du Kalero gaien du. Guzledez, honek ez du argi ikusi Jararentzat, eta Jarak ez du inolako arazorik nahi, eta baloia luze. Guillermok luzatu du baloi hori buruz, baina Unai Simoni heldu zaio inolako arazorik gabe. De Marcos Bibianekin. Bibian Iñigo Martínezekin. Iñigo Martínezek barrutik Adurizekin, Adurizek lehen Ibai Gomezi utzi nahi izan dio, ez du asmatu pasean, eta Numantzirentzat baloia. Guillermok hartu du baloi hori, baina jokoz kanpoko posiziotik zetorren aurrelari bilbotarra. Ez du partida eteterik nahi Atletikek, arin jarri dute baloia gaur berdez doazen gizonek, baina De Marcosi baloi hori kanpora joan zaio. Ez da partida ona egiten ari gaurkoan De Marcos, ez du egunik onena, baina badakigu guztiok
Gasteiztarra oso lehiakorra dela. Presioa ona oraingoan Sanzetek, Guzledezek ez du eskerrez asmatu, eta alboko sakea izango da Atletiken alde. De Marcosek bai harriko du baloia jokoan, Sanzetekin kontrola bikaina, kalitate handiko jokalaria da Sanzet, gaurkoan ikusten ari gara, ez da amiltzen, eta beti jokatzeko prest dago Gaztea. Ez zuen 19 azpiko selekzioarekin jokatu Europako txapelketa, eta Garitanoren aginduetara jarri zen aurre denboraldian. Valentziagak aurrera egin du, eskasik falta egin dio, epaileak jarraitzen utzi du, baina oraingoan falta hori pitatu du Atletikek, ez zuelako inolako abantailarik jokaldi horretan. Gaizka Garitano ez dago ados epaiaren iritziarekin, txartela nahi du, uste du Numantziako jokalariak partida oztopatzen ari direla, eta txartel hori batekin egoera hori aldatuko zela. Falta hori oso argia izan da, bikain Mikel Valentziaga atzetik aurrera, lerroak aurreratzen, eta falta arriskutsua Ibai jarriko du jokoan, gogordoa, Bibian, gola! Gola Bibianek! Gasteiztarra bakarrik egonda arean, eta bere burukada ezin izan du jarak hartu. Aipatzekoa, Ibai Gomezek jarri dion baloia, baina atzelariak bikain errematatu du baloi hori. Oraingoan, Numantzia bat, Atletikek bat! Atzelaria arazoak izaten ari zen lehen zatian, Guillermorekin, da ziur gol horrek konfiantza emango diola. Errepikapenean ikus dezakezue, zelan bikain sartu den Bibian, bakarrik, eta buruz egin duen errematea ezin izan du jarak atera. Gola aprobetxatuz, Atletikek aldaketak egin ditu, Inigo Martinez irten da, eta bere lekua Peru Nolascoanek hartu du. Aurrelari lanetan ere aldaketak egon dira, Aritza Duriz aulkira doa, eta bere postua Kenan Kodrorentzat. Nabari da Atletikek beste puntu bat jarri duela bigarren zati honetan, eta momentuz Numantzia baino gehiago izaten ari da. Sanzetek buruz bikain, Iban Kalerok hartu du aldaratze hori, aurrera zijoan eskuinagaleko jokalaria, baina Valentziagak oztopatu du. Zelaierdian baloia, eskasik ez du argi ikusten, eta atxera Derikentzat. Derikek ez du barazorik nahi, eta baloia aurrera, bikain Iban Santzez. Baloia babesten, oso ongi Iban Kalerorentzat, Guillermo oso ongi babestu du Peru Nolascoainen aurrean, eta Numantzia berriz ere jokoa aztekotan. Inigo Martinezen toki hartu du oraingoan Peru Nolascoainek, Zumaiarrak zelaierdian zein defentsan jokatu dezake, kalitate handiko jokalaria da, eta gaurkoan ere kalitate horrek erakutsi nahi izango ditu. Moja eskerretik, Moja Kurrorentzat, baina baloia luzeegi. Baloi hori luze joan da, eta teko sakea izango da Atletikentzat. Oraingo presioa ona izaten ari da, Numantziak ez du pentsatzeko astirik, eta arazoak izaten ari da baloia ateratzeko orduan. Simonek ez du jokorik nahi atzean, eta bere taldekideak zelaier dira bialitu. Luze Gasteiztarra, oso luze. Baloia Gaizka Larrazabalek buruz. Larrazabalek luzatu egin du, Carlos Gutiérrez gailendu da buruz, baina alboko sake izango da berriz ere Atletikentzat. De Marcosek Kenan Kodrori, Kenan Kodrok baloia babestu, Gaizka Larrazabalekin jokatu du, berriz ere De Marcosekin, Gaizka Larrazabalek Beñatari hartzean, erdiratu, Sanzet, baina ez da heldu, Derik gailendu zaio. Arriskutsua izaten ari da Sanzet gaurkoan, kontuz oraingoan, kontra
kontra arriskutsua izan zitekeen Numantzaren alde, baina bikain De Marcos eta baina pasea luzeegia Sanzetentzat. Aldaketa sorta galanta egingo du oraingoan Numantziak. Zortzi jokalari aldatuko ditu takada batean Karrion entrenatzaileak. Hamaikakoa erabat aldatuko da. Denboraldi aurreko partidak horretarako daude. Jokalari guztiek behar dituzte minutuak. Eta aurkezpen partida izan da. Luis Karrionek denak jarri nahi ditu martxan euren zaletuen aurrean. Bigarren zati honetako Numantziaren hamaikakoa lehen zatikoaren guztiz kontrakoa izan da. Jokalari hauek 31 minutu izango dituzte aprobetxatzeko. Juan Carlos dago orainatean, baloia luze, baina alboko zakea izango da Atletiken alde. Karrion entrenatzaileak arrobiko gaztea jarriko ditu jokoan, eurek ere merezi dute aukera eta partida bikaina da horretarako. Lehen mailako talde baten aurka, etxean aurkezpen partida, ziurrenik motibatuak irtengo dira gazteak. Guzledezek du baloia, baina Moja ez da heldu erdiratzera eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Numantziak ere ematen du presio altua egin nahi duela oraingoan. Ez dio itxi nahi Unai Simoni baloia labur jotzen. Peru heldu da Unai Simoni apoioa ematera, baina Simonek ez du argi ikusi eta luze joko du baloia. Ez dut elkar ulertu Numantziarrek. Baloia Higiniok, Bibiani gaiendu zaio. Baloia ona Mojari, baina bikain Unai Simon. Baloia luze jarri nahi du Simonek, baina ez du asmatu baloia berriz ere Numantziarentzat. Baloi bikaina Higiniorentzat, Perun Elaskoainen bizkarra hartu du, Higiniok bukatu, kanpora! Kanpora aurrelari Numantziarrak, baloi ona sartu diote Perun Elaskoainen bizkarrera, Higinio area barruan sartu da, egia da pizkat baztertua geratu zaiola, eta bere jaurtiketa ez da izan zitekeen bezain ona izan. Hala ere, sustua sartu dio Unai Simoni gorputzean. Simonek berriz ere luze, De Marcos buruz, Kodrok baloia jaitsi, Sanzetentzat, Sanzetek bikain zabaldu du baloia. Ibai Gomezentzat. Valenciaga, zelai erdian San Jose bakarrik. San Josek baloia De Marcosi. De Marcosek berriz ere San Joseri, eta San Josek atzera Daniel Bibiani. Gasteiztarrak Unai Simoni, eta hau Perun Elaskoainentzat. Peruk ez du argi ikusten, eta berriz ere pasatu dio baloia Daniel Bibiani. Beñat! Igorrekoak Sanzeti, Sanzet bikain ari da gaztea. Sanzet gaizka Larrazabalentzat, baina Numantziako atxelaria gaiendu zaio hegaleko jokalari gazteari. Hala ere, Atletikek oso bizkor errekuperatu du baloi hori. Baloi jabetza erabatekoa izaten ari da bigarren zati honetan Atletikentzat. Sanzet, Beñatek ezkerrez, Ibai Gomezi. Ibai Gomezek erdiraketa, luzea, baina Numantziako atzelariek luzatu dute. Moja baloiarekin, baloia babestu nahi du, baina bikain ari da De Marcos. Bigarren zati honetan, lehen zatian baino beto ari da gasteiztarra. Larrazabalek, De Marcosek buruz utzi nahi zion baloi hori Beñati, baina Bidorreta aurreratu zaio. Bidorretak ez du arazorik nahi izan, eta luze bidali du baloi hori alboko zakera.
Numantziako 27 kalitate handiko jokalaria da, eskuin oin bikaina du, eta Numantziako arrobikoa da. Dagoeneko 20 minutu igaro dira bigarren zati honetan, Numantziak bat, Atletikek bat. Valentziaga aurrera, Ibaiek Valentziagari. Valentziagak bizkarra hartu dio David Santi, erdiratu, baina ez da iritsi Atletikeko jokalaria Kenan Kodrosen, baina Numantziako atxelaria aurreratu zaio aurrelariari. Beste jokaldi arriskutsu bat Atletikek, alboko kornerra aterako dute, aurreko biak errematatu egin dituzte, ea oraingoan nolari diren zurigorriak. Baloia lehen zutoinera, Higiniok luzatu, Sanzetek ukitu du baloia, eta ari hartzean Betñati iritsi zaio aldaratzea. Ezkerrez erdiratu, baina oso seguru Juan Carlos Goitik. Bikain hartu du baloia, hala ere epaileak atezainari eginiko falta adierazi du. Baloia luze Higinioren bila, Daniel Bibianek bikain buruz, Mojarentzat baloia, De Marcos aurreratu zaio. De Marcosek Unai Simoni, Simonek ez du arazorik nahi, eta zelaitik kanpora bidali du baloi hori. Numantziak ez du denborarik galdu nahi. Bidorretari hartzean, baloia, ona zen, intentsioa, baina ez du elkar ulertu bere taldekidearekin. Baloia mantxo heldu da Unai Simonen eskuetara. Bibian berriz ere Unai Simonekin, Higinioren presioa, luze Valentziagarentzat, luze egi Unai Simonek. Ez da asmatzen ari hankeko jokoarekin Unai Simon, eta alboko sakia izango da Numantziarentzat. Oraingoan, epaile jaunak falta pitatu du Atletiken alde. Perunazkoain Higiniorekin ari zen leian, eta aurrelariaren falta adierazi du Moreno epaileak. Bibian baloiarekin, De Marcosekin, baloia San Joserentzat, San Jose Lasarrazabalekin, Baldikoa De Marcosekin, bikaina Atletiken jokaldia, eta kanpora bialdu dute Numantziarren defentsak. Marcos izan da baloi hori kanpora bialdu duna. Sanzet eskuine galean, De Marcosin pasatu nahi izan dio baloia, baina Numantziako jokalari ugari zegoen bertan, eta moztu dute. Gaizka Larrazabalek baloi hori berreskuratu, galdu egin du berriz ere. Moja baloiarekin, iskin egin dio Gaizka Larrazabali, eta eskerrez bikain atera du baloia. Higiniok irabazi, kontrarriskutsua izan ziteken Numantziaren alde. Numantziarrek Perunelaskoainen eskua eskatzen dute, epaileak ez du ezer ikusi, eta jokoa ez dueten. Baloi hori Sanzeti heldu zaio, eta oraingoan bai epaileak Numantziaren falta ikusi du. Falta ari hartzean dago, arriskutsua izan daiteke oso, guztiok dakigu zelako eskuinan kadokan Ibai Gomezek, eta posizio horretatik erdiratu zein atera zuzenean bota dezake Bilboko jokalariak. Atletikek jokalari ia guztiak ariara bialdu ditu, Valentziaga baino ez da gelditu atzeko marran. Ematen du Ibaiek baloia erdiratu egingo duela. Ez du erdiratu, zuzenean bota du Ibai Gomezek, inork ez zuen espero jokaldi hori, baina baloia kanpora joan zaio Santutzukoari. Guztiak lo harrapatu ditu Ibai Gomezek, ez du erdiratu, zuzenean jo du, baina ez du sorterik izan. Baloia Numantziarentzat, Bidorreta, bikain iskin egin dio Beñati, aurreran Mojarekin, baina ongi aurreratu zaio Bibian.
Gaizka Larrazabal, De Marcosekin, De Marcos Mojaren presiopean, luze jo du, Kenan Kodrok bikain jaitsi du baloia bularrez, hala ere Guzledez aurreratu zaio eta falta egin dio aurrelariak. Bidorreta zelai erdian, baloia Marcosi, Juan Carlosi, eta Juan Carlosek luze. Peru eta Higinio nor baino nor. Oraingoan Zumaiarra gaiendu da. Sanzetentzat baloia, Bidorretak buruz lortu. Baloia luze Zeinosek. Baina De Marcosek moztu du baloi hori, Unai Simonentzat, eta atezain Gasteiztarrak luze jo du. Bigarren zati honetan Athletic izaten ari da baloiaren janda jabe, bereak izaten ari dira aukerarik argienak. Ziur nago Gaizka Garitano pozik egongo dila taldeak eman duen aldaketarekin. Beñatek baloia Kenan Kodrorentzat. Kenan Kodrok berriz ere Beñati. Ez dauka presarik igorreko jokalariak. Peru Nolaskoainentzat. Nolaskoainek luze Sanzeti. Numantziaren defentsak zeukan bentaja guztia. Marcosek ez du asmatu, baina hala ere Juan Carlosi heldu zaio baloi hori. Guzledez. Berriz ere Guzledezentzat baloia. Baloia luze Zeinosi, Zeinosek Mojari buruz. Bibiain du gainean, berriz ere Zeinos, bakarri dago, eskerrez erdiratuko du, erdiraketa ona. Bikain Peru Nolaskoain Ingeniorekin lanean, ez dio itzi errematatzen aurrelariari, eta baloi hori Valentziagari heldu zaio eskerregalean. Valentziagak luze Kenan Kodrori, Kenan Kodrok ez du baloia lortu, eta Marcosek izan du bentaja guztia. Mojak baloia babestuz De Marcosen aurrean, berriz ere Marcos, Juan Carlos atezaina, ez du argi ikusten Juan Carlosek, eta baloia luze. Peru Nolaskoainek buruz bikain, Numantzeko jokalari guztiei aurreratu zaie, eta bikain ibili da buruz Zumaiarra. Valentziaga, Kenan Kodrorekin, Kodro baloia, Kodrok baloia galdu du, Carlos Gutierrezen aurrean, Gutierrezek Higiniori, eta oraingoan Peruren falta egonda. Ez da komodari aurrelaria, Peru Nolaskoain du beti ere gainean, eta ez dio bakarrik ikusten. Baloia Bidorretak du zelai erdian. Baloiaren norabidea aldatu, baina De Marcos du gainean Mojak, presioa erabatekoa izan da, bikaina, eta baloi hori Athleticen aldekoa izan da. Zurigorriek ere aldaketak egingo dituzte oraingoan. Villalibre, Kapa eta Bezga irtengo dira zelaira. San Jose irtengo da, ez dudak dituzte jokalariek ere, ematen du azkenik Beñat izango dela zelaia utziko duena, bere tokian Mikel Bezgak hartuko du, Sanzet eta De Marcos ere kanpora, euren tokia Villalibrek eta Kapak hartuko dute. Oian Sanzetek partida bikaina egin du gaurkoan, oso temati ibili da gaztea, eta pozik egon daiteke egin duen partidarekin. Hala ere, orain Gaizka Garitano aginduak ematen nahi zaio. Garitanok badaki jokalari horrek gehiago eman dezakeela, eta oso gainean dago. Dagoeneko bigarren zatiko 30 minutu igaro dira, 15 baino ez dira geldatzen partiaren bukaerarako. Numantzia eta Athletic bana ari dira oraindik ere. Numantzia lehen zatian aurreratu da Guillermoren gol bati esker, eta Athleticek bigarren zati honetan berdindu du markagailua geldikako jokaldi batean Daniel Bibianen golarekin. Bidorreta zelai erdian,
Baloia luze, baina Peru nolaskoain buruz bikain, Ibai Gomezentzat baloia, bila libre, ez da heldu Gernikarra, eta alboko sakea izango da Numantziaren alde. Bila librekiaz, denboraldi bikaina egin zuen, bigarren B-mailan Bilbao Atletikekin, aurten aukera nahi du lehen talderekin, eta gaur Gaizka Garitanok eman dizkion 15 minutuak aprobetxatu nahi izango ditu aurrelariak. San Jose zelai erdian, baloia Ibai Gomezi, hala ere eskuinegaleko jokalariak bikain moztu du baloin hori. Baloia luze eta ez dute erkar urertu Unai Simonek eta Peru Nolaskoainek. Atezainak uste zuen berak joko zuela baloia, baina Peruk ez dio utzi eta Higinioren aurrean moztu dio. Hala ere, ez da arriskurik egon zuri-gorrien atearen aurrean, baina Unai Simonek bronka galanta bota dio Peru Nolaskoaini. Horrelakoetan atezaina izaten omen da jaunda jabe, baina Peruk ez du argi ikusi eta baloiarekin jarraitzea erabaki du. Baloia luze Unai Simonek, bila librek buruz, Bezga, Mikel Bezgak itxiko du baloi hori San Joserentzat, San Josek bikain zabaldu du baloia Valentziagarentzat. Bigarren zatian beste itxura bat ematen ari da Atletik. Hala ere, oso galera arriskutsua zelai erdian Ibai Gomezek, Higiniok zelai erditik Unai Simon probatu nahi izan du, baina bere tokian egon da atezaina eta ez du arazorik izan aurrelariaren jaurtiketaren aurrean. Kesak orain Los Pajaritos futbol zelaian, Higinio atzetik joan zaio Daniel Bibiani eta epaiaren ustetan falta egin dio. Aurrelaria hala ere ez dago bat ere ados. Baloia Atletikentzat, Kapak Bibiani eta Bibianek berriz ere Unai Simoni. Simon Peru Nolaskoainekin, ez du argi ikusten eta berriz ere bere atezainari bueltatu dio baloia. Bibianek luze jo du, Ibai Gomez bilatzeko nahian, baina baloi hori ez zaio Santutxukoari heldu. Berriz ere Atletikek izango du baloia betza, Mikel Valentziagak jarriko du baloia martxan, mugimenduak behar ditu Atletikek, ez du argi ikusten Zumarragakoak, eta luze jartzea erabaki du. Kenan Kodrok bular jeitsi, berriz ere Mikel Valentziagari, pasea esen bat ere ona, baina Mikel Valentziagak lortu du baloi hori luzatzea. Oraingoain eskuineko sakea Silbak Higiniok bikain egin dio izkin Mikel Bezgari, Bidorreta, baloia zabaldu Mojari, Mojak ari hartza hartu du, ez du argi ikusten, eta berriz ere baloia Bidorretak erdiratu, Higiniok bularrez jeitsi, Guzledesek baloia zabaldu, baina bikain Ibai Gomez defentsako lanetan. Mikel Bezgak baloia luze bila libreri, baina Marrazainak jokoz kanpoko posizioan zegoela adierazi du. Ez du kexarik egin Gernikako aurrelariak eta baloi hori berriz ere Numantziaren esku. Carlos Gutierrezek du baloia luze Mojarentzat, kontrola ez da ona izan eta Anderkapak berreskuratu du baloia Atletikentzat. Mikel Bezga, Gasteiztarrak pasaren urtean denboraldi hona egin zuen Leganesen, aurten itzuli da Atletikera eta Gaizka Garitan hori erakutsi nahi izango dio, badaukala lekua zelai erdi horretan. Baloi luzea jarri dio Mikel Bezgak bila libreri, Carlos Gutierrezek ez dio itxi Gernikako aurrelariari aurrera egiten, oratu egin du eta Moreno epaileak falta adierazi du Atletiken alde. Horrez gain, txartel horia atera dio Numantziako atxelariari. Partidan atera den lehen txartel horia izan da.
Ibai Gomezek jarriko du baloia. Eskerregaletik. Baloi ona. Kenan Kodrok errematea, baina kanpora. Esen bat ere erreza erremate hori. Kodro gaiendu da, baina ez du asmatu baloiari norabidea ematen. Atletik Juan Carlosen atearen aurrean ari da behin eta berriz bigarren zati honetan, baina ez du lortzen aukera garbirik. 10 minutu baino ez dira geratzen partida bukatzeko. Numantzia bat, Atletik bat. Bibianek buruz, kanpora. Ez du asmatu buruz Daniel Bibianek, eta alboko sakea izango da Numantziarentzat. Oso ongi Mikel Valentziaga. Silva jarriko du baloi hori jokoan. Gus Ledesen laguntza du, ez du argi ikusten. Eta aurrera jokatu du David Sanzekin. Berriz ere Silva. Silva batbikoa egin diote Silvari. Eta berriz ere alboko sakea Numantziaren alde. Nogera baloiarekin. Mikel Bezgaren aurrean baloia babestu. Carlos Gutierrezi pasadio baloia. Honek aurreratu egin du. Baina San Josek baloia oztu du. Kenan Kodro, kaparen kontrola ez da bateri hona izan. Eta Numantziak izango du baloia berriz ere. Alboko sakean Zeinos Bidorretarekin. Bidorretak berriz ere Zeinosekin jokatu nahi zuen, hala ere aldaratzea Numantziari geratu zaio. Moja da baloiarekin. Mojak ez du argi ikusten ari hartzean da. Bikaian da, Zeinosi zabaldu dio baloia, Zeinosek erdiratu eskerrez, baina Daniel Bibian aurreratu zaio Sanzi eta kornerera bidali du baloi hori. Bigarren zatian Numantziak izan duen lehen urreraketa izan da, baina Sanzek ez du asmatu eta Bibianek kornerera bidali du baloia. Lehen zatian Numantziak min handia egin dio Atletiki geldikako jokaldietan, ea bigarrenean zelan ari diren. Nogerak atera du baloia, Sanzen errematea, Unai Simonek hartu du baloi hori, esen Sanz, Bidorreta zen, bakarrik egin du errematea. Atletikek berriz ere arazoak izan ditu geldikako jokaldi hori defendatzeko orduan, baina Bidorretak ez du asmatu baloi hori indar gehiago ematen, eta Unai Simonek bikain harrapatu du. Mikel Valentziagak bandatik irtetzen itxi du baloia, alboko sakea izango da berriz ere Atletikentzat, baloia luze Villalibrerentzat, baina Carlos Gutierrez aurreratu zaio Gernikakoari. Berriz ere Valentziagaren eskuetan baloia, ez du argi ikusten Mikel Valentziagak baloia nori jo. Azkenean Ibai Gomezekin jokatu du laburrean, Ibai Gomez Mikel Bezgarekin, eta Bezgak Unai Simonekin jokatuko du. Baloi jabetza erabatekoa izaten ari da Atletiken alde. Unai Simonek baloia luze, Ibai Gomezek du baloia babesten ari da, eta epaiaren esanetan falta egin diote Ibai Gomezi. Valentziagak aterako du baloia. Ez dago Atletiken aldetik inolako mugimendurik, eta Valentziagak ez daki norekin jokatu. Azkenean Kenan Kodrorekin luze jokatzen saiatu da, baina Nogerak baloi hori moztu egin du. Valentziaga Villalibrerekin, Villalibre baloia babestu nahian, ez du lortu, Gus Ledesek baloia oztu dio, eta falta Numantziaren alde. Partidako azken 6 minutuetan sartu gara Jaun Andreok. Momentuz berdinketa daukagu markagailuan, baina partidak bizitu eginda bigarren zati honetan. Baloia Marcosek luze Sanzi, baina Sanz jokoz kanpoko posizioan zegoen. Bibianek Unai Simonekin jokatu du, eta baloia berriz ere Bibiani heldu zaio. Simon
Nolaskoainekin. Peruk aurrera egin du, Mikel Bezgarekin jokatuko du. Eta Bezgak berriz ere Bibianekin. Baloia ez da ona izan, luze joan da. Eta atzelariak ez du asmatu baloia kontrolatzeko orduan. Egia izan da, Mikel Bezgaren pasea ez dela onena izan. Baloia Numantzirentzat. Marcos Carlos Gutierrezekin. Atzelaria da, lehen zatitik geratzen den jokalari bakarra. Partida ona egiten ari da. Aritza Eruizekin leia estua eta oso sendoa izan du lehen zatian. Eta bigarren zati honetan ere bertan jarraitzen du. Kapa baloiarekin eskuinegalean. Aurrera jarraitzen saiatu da. Fisiko ikusgarria du Portugaleteko jokalariak. Eta Atletiken aldeko sakeal eskuratu du. Larrazabal baloiarekin. Berriz ere Kapa. Mojak kendu dio baloia. Mojak Sanzekin. Sanzek bikain babestu du. Eta baloiaren norabidea guztiz aldatu du. Silva bakarrik eskuinegalean. Eskuinegaleko defentsa aurrera doa. Ez du argi ikusi, baloia Zelaier dira berriz ere. Sanzekin. Sanzek Zeinosekin. Zeinosek bikain erdiratu du. Baloia luzezi joan. Bigarren zutoinera heldu da. Mikel Valentziaga eta Silvaren arteko ikamika egonda bertan. Zaletuek penaltia eskatzen dute. Baina epaile jaunak ez du ezer ikusi. Mikel Valentziagak Silva oratua zeukan. Penaltia egon zitekeen. Baina epaile jaunak ez du ezer ere ikusi. Eta jokoak aurrera darrai. Bidorretak baloia Mojari. Moja beriz ere Bidorretarekin. Gusledesek Silvarekin zabaldu. Silvak erdiratu du. Nolaskoain ez taldu. Bibiain. Kapak buruz aldaratu. Eta baloi hori Atletiken aldeko falta batekin bukatuko da. Ematen du azken minutuetan Numantziak aurrera pausoa eman duela. Berdinketak ez dio balio. Garaipena nahi dute etxekoen aurrean. Aurkezpen egunean. Eta horren bila ari dira Soriakoak. Bibian baloiarekin. Bibianek luze. Villalibrek buruz ondo utzi dio baloia Mikel Bezgari. Bezga Zelaier dian. Eta Kaparentzat baloia. Baloia eskuinegalean. Kapak gaizka Larrazabalekin. Larrazabalek baloia babestu. Ez du argi ikusi. Eta berriz ere Bibiani atzeratu dio. Unai Simonek luze. Oraingoan bai. Baloia bikain Valentziagari. Valentziagak buruz Peruri. Eta oraingoan elkar ulertu dute atezainak eta atzelariak. Orain dela minutu gutxi jokaldi antzekoa egonda. Eta oraingoan bai elkar ulertu dute. Mojari hartzean jaurti. Eta Zutoinera Eskerregaleko jokalariaren jaurtiketa. Eskerregaletik ari hartzera sartu da Moja. Jaurtiketa azpitik egin du. Eta baloi hori Zutoinera joan da. Hala ere, jokaldia jokoskanpokoarekin baliogabetua zegoen. Sustoa gorputzean sartu die Atletikeko jokalariei Mojaren jaurtiketa horrek. Baloi luzea berriz ere Unai Simonek. Bikain Marcos. Higinio leian. Peru Nolaskoainekin. Falta egin dio Zumaiakoari. Gero haserretu egin da aurrelaria. Baloikada bat eman du. Eta txartel horia ikusi du epaiaren aldetik. Ez da gusturari Higinio. Peruk ez du lotu du. Eta ikusten du ezin duela Zumaiarrarekin. Txistuak Los Pajaritoseko futbol zelaian. Logikoa denez, zaletuek euren aurrelaria defendatuko dute. Baloia luze, Villalibrek buruz. Baina Juan Carlosi helduko zaio inolako arazorik gabe. Azken minutuan sartu gara Jaun Andreok. Berdinketak jarraitzen du.
Baloia Juan Carlosek luze. Higiniok buruz, baina bere buruka da. Luze joango da. Nogera ezingo da heldu eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Unai Simonek berriz ere baloia luze jarri nahi du. Ez du arazorik nahi ari hartzean. Unaiek luze, Villalibre buruz, Carlos Gutierrez gailendu zaio, Mikel Valentziaga buruz berriz ere, baina baloia kanpora. Badakigu zenbateko luzapena egongo den, partida 47. minutura arte joango da, 2 minutu eman ditu epaiak. Villalibre ari hartzean, jaurti Villalibrek, baina oso jaurtik eta kaskarra egin du Gernikakoak. Bakarrik zegoen ari hartzean, gaizki jo du oso, eta Juan Carlosek defendatzen duen atea ere ez du ikusi Gernikako aurrelariak. Errepikapenean ikusi dezakezue, zeinen gaizki jo duen aurrelariak baloi hori. Guztiz desbideratua joan zaio Asier Villalibreri. Baloia luze Juan Carlosek, Peru berriz ere buruz, bidorretak Nogerarekin, bikain Nogera Valentziaga gaienduz, eskerrez erdiratuko du, baina Unai Simonek hartuko du baloia, inolako arazorik gabe. Arin Kapa kontraerasoan, Gaizka Larrazabal, zelai erdirantzoa, basea ez da batere ona izan Valentziagarentzat, oso pase kaskarra egin dio eskuinagaleko jokalariak Mikel Valentziagari, honek ezin izan du kontrolatu eta alboko sakea Numantziarentzat. Badbikoa Villalibrek eta San Josek, falta Atletiken alde. Azken minutuan sartu gara, Atletiki 30 segundu baino ez ezkio geratuko azken jokaldi hau egiteko, partida jokaldi honetan bukatu daiteke, eta ohikoa denez, Atletikeko jokalari gehientsuenak Numantziako areara doaz. Ibai Gomez izango da sakea aterako duena. Zelaiertik, Ibaioek luze, bigarren zutoinera, Mikel Vesga, Juan Carlos. Bikain Juan Carlos, eta honekin partida bukatu eginda. Atletikek eta Numantziak bana egin dute Soriako Los Pajaritos zelaian, oso bi zati oso desberdin izan dira. Lehen zatian Numantzia gaiendu da argi eta garbi, Atletikek ez du bat ere erritmorik izan, eta Numantziaz markagailuan aurreratu da Guillermori esker. Bigarren zatian aldiz, Garitalonenek intentsitatea izan dute izpide, eta askoz ere hobeto jokatu dute. Daniel Bibianen gol horrek banakoa jarri du markagailuan, eta horrela bukatu da partida. Honekin, Jaun Andreok, partida bukatu da. Atletikek berdindu egin du laugarren denboraldiko laugarren partidan, eta zapatuan izango dute beste bat Londresen West Hamen aurka.